kontari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza begiak argi, frente egiten datorrenari. Etorri zitzaiten gizon bat servilleta batekin eta laukorapioekin, eta esan zean, ezagutzen duzu Elgeta trikitilaria, aspaldiko trikitilari bat. Berak puruak erretzen zituen eta gero puruak trikitixa gainean txaltzen zituen. Servilleta bat laukorapilo, servilleta bat laukorapilo. Hortik dator esaldia, ez dut inoiz bitirik itxaldu triki gainean. Pixkat, erreferentzia egiteko belaunaldi aldaketa horiei nondik gatozen kontuan izan da, baino ikuspegi batekin eta ez frente egiten datorrenari aurrera begira, etorkizun bati begira, eta trikitixa eta elektronika nik uste nire kasuan behintzat etorkizunari gara, horri begira sortutako abesti bat. Mantentzen dula bestian esentzia, baino aldi berean orkesta batekin atzian, zakitzen bat musikoekin, hainbeste instrumentu desberdinekin eta horrekin etorkizunea, eta forma berriak eta registro berriak bilatzea, eta nik uste horre Fernandok asko asmatzen dula. Aizkorak bezain zorrotz gabiltza, enborretan dago bizitza. Orkestak eta Euskal Herriko, zein Euskal Herritik kanpo datozen artistek denon artean sortzen degula zerbait oso magikoa. Laukorapilo ez dut inoiz bitirik itxaldu triki gainean. Eta aurten niretzat politia da untzatasune bisak ustartzea, ze untza bezala hasi ginean orain dela urte batzuk parte hartzen, eta aurreko urtean sune bezala egon nintzen, eta aurten biak bada niretzat nondik natorren eta noran joan, ez? Eta momentu baten bi horiek elkartzea oso politia da, eta usuekin egon gera komentatzen eta oso berezia da. Ez dago lehengo argazkirik, esterrazuko dantzetan, aizpak ere du, holtzan gaudegu, tradizioa eskuetan. Batzen ditu euskera, musikariak, tradizioa, baina aldi berean gaur egungo panorama musikala, zakit, beti dago jendea jun nahi izan duna eta sarrera gabe geratu dela, eta nik uste horrek esan nahi handia dula, jendeak gogoa dakalako bertara juteko, eta gogoa baldin badezu zerbait ikusteko, zakit, asko transmititzen dulako da, eta oso garrantzitsua dalako, esango nuke Euskal Herri mailan ekitaldi hau. Servilleta bat laukorapilo, servilleta bat laukorapilo, servilleta bat laukorapilo, ez dut inoiz bitirik itxaldu triki gainean. Urriak 25 eta 26an, beken ikusiko dugu elkar, eta gonbidatzen zaituztet etortzea. Servilleta bat